Kaixo eta ongetorri guztioi ikasturte berriko datuetatik tiraka saioaren lehen programara. Udazkenean sartuta gaude honezkero ehiztarientzat urtaro preziatuenetakoa izan ere, udazkenean hasten da ehiza denboraldi eta gaurko honetan ehizaz hitz egingo dizuegu gure programan zehar. Eta hasteko, ohitura zahar honei eutsiz, datu bat 2024-2025 denboraldian 228 izan ziren Debagoienean egindako batida edo usaldietan ehizatutako basurdeak. Ehiztari altzara? Ez. Ez zaizu gustatzen? Ez zaizu gustatzen da, segulez nazi zen da, ez dut, hori. Familixan, bai, loba bat, arek normalien hori oinogorrak eta hori ditu, baina ez dela ez toket. Nire aizta, nire jarreketa ustena. Jaixo zanien, aitak etorzan etxera erbixaz. Urte asko die, asko. Eta, bueno, arraskero bai, usuak eta lanina bilela loiz. Usuak pasetan die. Aide, usuak hartzen. Posik. Amorratua zen bera, baina zuek ez duzue jarraitu harren ohiturarekin. Ez batepez. Bost izen gare eta batepez. Bai, aita zen ehiztaria eta etxeko daren urten gare, anaietan ehiztariak. Hasiko gare urrian izan, abendura arte, usotan baten gaitzuk. Familixakoak badie, familixako batzuk badie, eta holan ezagun batzuk bai, baina nik sekula ez dut. Ez nazi zen eta enauke gure izango ez da. Nire anaiak izan die. Ez zait gustatzen jante, bez. Ez, nazi anai izen zan, baina ni ez. Inguruan badituzu ehiztariak anaia aipatu duzu? Bai, lagunak eta lan badao hemen ondua. Jende asko hemen herrixan, jende asko da ehiztarixa. Bai, nire aitona nire osa badia ehiztariak, txakuraken ibiltzeia. Ez, da etxien bestauket. Así que ezinik ezakit, zer esan nion behar. Ez. Baina zer iruditzen zaizkizu, ehiztariak? Ez daukat inungo arazoik euren kontra. Gremio guztietan moduan, jatorrabak, tortuabak eta danetaikoak egongo die, baina uste dut falta egiten dabela ehizak eta ehiztarixak. Ehizaz hitz egiten hasteko esan bi ehiza mota daudela ehizatutako animaliaren tamainuaren arabera. Batetik ehiza larria dago, hau da basurden eta orkatzen. Ehiza bestetik ehiza xea dugu. Animali txikiagoak ehizatzen dituena, azeriak, untxiak, erbiak, usoak, galeperrak. Eta garrantzitsua da, bi ehiza mota horien artean bereiztea, besteak beste, Gipuzkoako Foru Aldundiak jarritako epeak ere, ezberdinak direlako. Ehiza larriaren kasuan hasita dagoeneko ehiza denboraldia irailaren 4an hasi zen eta datorren urteko martxoaren 29an amaituko da. Ehiza xearen kasuan aldiz, salbuespenak salbuespen, urriaren 12an hasiko da denboraldia eta urtarriaren 31 arte luzatuko da. Datuek erakusten dute hori bai, urtetik urtera gutxitzen doala ehiztarien kopurua. 1992an esaterako 56.757 ehiza baimen banatu ziren Euskal Autonomia Erkidegoan. 20 urte beranduago, hau da 2022an, 31.393 ziren. Horrek esan gura du, ia 145 jaitsi zela baimen kopurua erkidegoan. Gipuzkoan ere joera bera izan zen epe berdinan. 1992an, 23.509 pertsonak zuten ehizarako baimena eta 2022an, 14.012. Gure lurraldean, 140 inguru jaitsi ziren baimenak hortaz. Esan baina, jaitsiera nabarmenago izan zela esaterako Bizkaian, 152 pasatxo egin zutelako behera baimenek 20 urte horietan. Zer dago bada jaitsiera horren atzean? Gaurko saioan zehar bide lagun izango dugun, Gipuzkoako Ehiza Federazioko koordinatzaile eta abokatu Aritz Ezeizaren esanetan, hainbat arrazoi daude. Batetikan ehiza aldatu egin da, batez ere ehiza xea hemen esan dezagun afizio gehiena zeukana, usoa eta biligarroaren pasa erabat aldatu eginda, zailtasun burokratikoak, bi azterketa pasa behar dira, eta gero gizartean nola baitere landa lurretikan hiri
eremu batetara pasatze horrek, nola baitere eizarekin erlazioa edo hurbiltasuna hori areagotu egin. Orduan, faktore desberdinak dare, gaur egun gazte jendea batez ere, eizera leheno baino askozazera gutxiago animatu egiten dana. Eta noski zaharrak eizea egitari guztien diote, eta orduan horrez dago esaten dugun belaunaldi aldaketa. Jarri dezagun orain fokua eiza larrian basurden eta orkatzen eizan edo horiek eizatzeko antolatzen diren batida eta usaldietan. Eiza denboraldian, eizarek eurak dira usaldiak antolatzen dituztenak, baina denboralditik kanpo ere egin daitezke. Behin, esan ezagun, eiza garaia irikitzen danean, eiztariak mendira ateratzen dira basurden. Beste gauzoa da, baldin eta kalteak baldin badaude. Hori izango litzateke esan ezagun usaldi arrunt bat, baina kalteak baldin badaude baserritar batek, ustiapen batek kalteak jasen baldin baditu, aplikazioaren bitartez parte ematen du. Eta parte hori iristen zaio bertako kuadrilaren arduradunari. Arduradunak antolatzen du usaldia partea edo kalteak dauden eremuaretan. Ja, kalteak baldin badaude, ara guten da basurde haien bila. Eta horrek jarraipena du urte guztia. Ez da bakarrik eizaldira mugatzen. Ekainan, uztailan kalteak daudenean, guri abisatzen gaituzte eta gu egiten gera horretarako. Aurreko denboraldiko datuetan murgilduko gara orain, esan baina 2024-2025 denboraldia nahasi xamarra izan zela. Izan ere legediak segurtasun eremuekin lotuta jarritako baldintzak Gipuzkoa bezalako eremu batean bete ezinak zirela iritzita, eiztariak geldi egon ziren denboraldiaren lehen 5 hilabeteetan. Behin hori zehaztuta, Gipuzkoan 725 basurde usaldi egin ziren 2024-2025 denboraldian. Aurreko denboraldian baino, 160 gutxiago. Basurde usaldi bakoitzeko eiztari kopurua, 18,4 izan zen batez beste, eta guztira 956 basurde harrapatu zituzten lurraldean. Orkatz usaldiak aldiz, 150 izan ziren, eta ia 12 eiztarik hartu zuten parte bakoitzean bataz beste. 556 izan ziren modu horretan harrapatutako orkatzak. Iaz usaldi gutxiago egin izanak esangura du aurten basurde eta orkatz gehiago egongo direla? Usaldiak naiz eta gutxi izan oso positiboak izan dira. Basurde asko hiltzan eizatu zan denbora gutxiarako. Etzan eizatu urte guztian bezala eta ohizko urte batean bezala, baina bai, asko izatu zan. Eta bai, noski azken finean ez eizatzeak, ez eizatze horretan arraka eta emeak uzten dira eta opoiak barnaldu eta umeak izaten dituzte, ez? Dena den, ikusi beharko da horren garapena eta batez ere aurten ikusiko dugu eta nola aurten izatzen ari geran ikusten dut hori kontrolatuko dugula. Debagoieneko usaldien inguruko zenbakiak ere baditugu. Orkatzak eta basurdak eizatzeko 230 usaldi egin ziren denera gure bailaran, eta mapan ikusten duzuen moduan, Aramaion, Bergaran eta Oñatin egin ziren gehien. Zein izan zen usaldia horien emaitza? 228 basurde eta 53 orkatz harrapatu zituztela guztira. Basurdei dagokienez, Aramaion, Oñatin eta Bergaran eizatu zituzten gehien, 62, 51 eta 51 urren ezurren. Orkatzen kasuan oso bestelakoa da egoera. Bergaran eizatu zituzten gehien 16 denera, eta sailkapenean urrengo biak Aretxabaleta eta Eskoriatza dira 10 orkatzegin bakoitza. Zehaztu dezagun hori bai, datu hauek usaldietakoak direla. Izan ere Aramaion azaldu digutenez adibidez, bestelako teknikak erabilita 38 orkatz eta beste 38 basurde eizatu zituzten aurreko denboraldian. Aritz ezeizak aurretik aipatu digu batzuetan nekazariak eurak direla usaldiak egitea eskatzen dutenak. Eizak beraz, aisialdia izateaz gain, ekarpenen bat egiten dio gizarteari. Iruditzen zaizu eiztariek beraien jardunarekin egiten dutela ekarpena zenbait espezieren populazioa kontrolatuta izateko esate baterako? Bai, nik uste dut baietz. Osa, normalien gainera dauz epe batzuk iztan iteko, gaur die eperrak, urregokuen ez da galeperrak, urregokuen hori da, nik uste dut badokila eren zentzuna, bai.
Baina ze ekarpen esango zenuke egiten duzuela? Egiten baldin baduzue? Ekarpen ez dakit. Usuetan igual kontrol apurben bat doan nire. Ekarpena... Baina gainontzean ez. Ez. Ez zenuk esango zuen jarduna beharrezkoa benik zenbait animaliren populazioa kontrolpean izateko? Ni txoritan nahuela usoa da igual goranzka doana, da hemen kasuan ez dagoenez hartu zaila hundirik ez ezebez, gu pasean harpatzen ditu. Gero inbernatzen duten lekuetan da horrek ikuik dezakete arazoak, baina gu erdien gaudela ez. Gero basurdetan, ikuiko dute zelaietan, da nire kasuan txorietan bakarri faten zela ez. Hombre, suposatzen dut ekosistemetan eta eragina daukola, ez? Azkenien inguruko animalixetan eta holan, eta horrek ingurunian baitxa, ez dakit. Alegia, zerbait komeni bela? Bai, suposatzen dut baiet. Zuk zer uste duzu harrapatu beharko litzatekeela eta zerrez? Aserixe bai. Da basaur da koin entzuten dielako, Horrek. Bestela ez dakit nek ez dakit. Nek hori akabatzioi oso gaizki pentsatzegat. Zertarako? Adibidez gaur egon kontrolez kanpo dauzen, bai basurde eta bai kortzo eta guzti horiei nolabait neurri muteko. Entzun berri dugun azken eskoriatzar horren iritzi berekoa da Aritz Ezeiza ere. Nik uste dut eizak gaur egun gizarteari ekarpen handia egiten diola. Oso begibistan gelditzen den ere ustetan eiza larriaren kasuan, gurean, basurde eta orkatzak eragiten dituen ez bakarrik nekazaritza usteapenetan kalteak, baizik eta zirkulazio istripuetan ere bai. Uste dut lehengo urteko batazbestekoa astean istripu bat dela Gipuzkoatik ateratzen baldin bagera, askozaz ere handiagoa da. Iritsi da gain populazio hori maila batzutara non aldunditikan bertan kupoak jartzen dira. Eta justu kontrakoa, eiza xeean kupoak baldin baditugu hortikan ez pasatzeko, hortara baldin bagoaz, hori baldin bada adibidez, 3 olla gaur egunean, ezin dira gehiago eizatu, eiza larrian kontrakoa da, kupo horiek handitu egiten dira, harat iristeko. Hau da, zenbat eta gehiago eizatu, orduan eta hori. Nik uste dut denetikan dagoela gizartearen aldetikan gure aktibitateari. Nik uste dut kalteak sufritzen dituzten sektoreetatikan, nekazal, landalu horretikan, ikusten dutela, bizi dutela, ze kalteek, ze arazo dagoen, lehen uste eta ipatu kalteak zuzenak dira, baino gaixotasunak ere transmititu egiten ditu, basurdeak, vektoreak dira, ezta? Zentzu horretan, nik uste dut, sektore horrek, landa sektoreak, oroar, ezagutzen duela, zein da gure aportazioa eta baloratu egiten duela. Gero, ja, hiri lurrean edo hirietan erabat ez ezaguna dela, ikusten zaite eizak duen ekarpen hori, eiza bera ez ezaguna da erabat. Zer iruditzen zaizu zuri eizarien jarduna? Bueno, nik ez daukete opinio hori, nik uste dute, betidanik egon dela, eta ez dela, ondo eruen da, legiek eta beteta, nahiko ondo dauela. Nik uste dute atzen dien beste animali batupe hilten die jateko, da horripe atzen die horritxeko. Baina, nik uste dut ez daukete euren kontra esat. Gizartean akaso esan daiteke kontrako iritziak gehiago direla aldekoak baino? Bai, gaur egun bai, gaur zaitik dana da animalixan zain join bidela, bestin bidela, baina daixi gu paino derecho gisa doko, persona paino derecho gisa doki, gaur egun animali batzu. Niri ez zait gustatzen, inoiz ez zait gustatu izan.
Eraso bat iruditzen zait beste barik, ez zait gustatzen. Gainera, ehiztarien 90% ez du ehizatzen duena jaten, eta hori ez zait ondo iruditzen. Jendeari esaten diozunean ehiztaria zarela, zer moduzko erreakzioak izaten dira? Ulertzen du jendeak, dakutu ekologistak, baina berbain ja dana bezala da politika moduen, berbain duzu, danok egiten gara akordo batera, eta listo. Etxean bikotea jatzen gustatzen, baina, bueno, bakoitan irrespetatzen dut berak egiten, berak niri, eta listo. Beste ez da, berbain da dana erregletan da. Esan daiteke aldeko baino kontrako iritzia orokortuagoa dagoela gizartean? Gero eta gehiago dau kontran. Nabaritzen da, gazteria ez dago hain horren beste ehiza, da gazteria ez da mendira, eta horrelako gauzak, eta horren gero eta jende gutxiago dago, horren alde. Da, ere ikusten da, gure asoziazioan, jubiletan diren enean, ez dala sartzen horren beste gazte. Garela, igual esango gara egun, zezena bezala, en extinción. Ez, ulertzen dut jente batek, guztetia o lo que sea, apur bat, etxetik hori jaso dagoelako, baina uste dela jarduera bat, zaindu biharrekoa eta arduratik tratau biharrekoa, eta nik bintzat holan ikusten duten ez dut beharrezko ikusten. Ez dugu problemaik, bakoitza bere etxen dago eta listo, ez, ondo iruditzen jat. Están en su derecho de cazar y ya está. Ehizatzeko haien eskubidea dute, jendearen gehiengoak partekatzen du. Azken finean ehizak ez digu ezertan eragiten. Bakoitzak nahi itia, nahi ez diaten molestatzen bitartian. Niri ondo ez. Bueno, gauza batzui, axerixik eta horrek eskalteiken dago eta baina bestela ez. Herritarren gehiengoan naturatik nahiko urruti bizi da gaur egun, eta askok modan dauen horren kontrako movimentuan dauz, ez? Baina naturatik gertu ero baserrixan bizi garenok, badakigu zerbait behar dela kontrolatzeko. Orain arte luze eta zabal hitz egin dugu ehiza larriaz, hitz egin dezagun orain, ehiza xeaz tamaina txikiko animalien ehizaz. Horren inguruko daturik ere badugu. Gure bailaran 500 eta 40 uso postu daude denera, Eskoriatzan daude gehien 180. Aramaio da sailkapenean urrengoa 128rekin eta Oñati hirugarrena 97rekin. Zehaztu behar da horien kudeak eta orokorrean ez dela erakunde publikoena, ehiza elkarteena eurena baizik. Eta hain zuzen ere ehiza xean aritzen diren bi ehiztariren bizipenak ekarriko dizkigu segidan Goiatzaranak. Bergarako Buruñao auzoan egin dugu hitzordua, Larraina Txiki baserrian, bertakoa da, Iban Igartua, kaixo Iban. Kaixo, arratsaldean. Hementxe bera, Chris From txakurra alboan duela, eta berarekin egotean nahi izan du gaurko hitzordu honetan beste bergarar bat, beste herrikide bat, Igor Inurrategi, Tula txakurrarekin kasu honetan, kaixo zuri ere. Kaixo, arratsaldean. Zu zeu gainera, Igor duela gutxi, Debagoienean jokatu den zonaldeko ehiza txapelketako irabazle, ez da hortxe, txapela eskuetan. Bai, eta posik, porque, azkenean mutatu satisfazio handia, guztia, desten artean horregotia postitzen da. Igor izan da, txapela lortzen azkena Iban, baina zuk ere badakizu ez da, hori bera zer den, hortxe zuk ere eskuetan duela 3 urte lortutako txapela, ze garrantzia dute alakoek? Igorrek esan da moduan, lehenengo eta behin, nik uste dut norperan satisfazio personala oso importantia dela, ez? Baina gero aparte, da rekonozimentua, txakurran dako bebai, eta, herritar bergatarro ondako bebai, ez? Gaitxikan azkenean, olako txapelak egunero bestia lortzen, eta zaila da horre gotia, puntan egotia, herri danetako onena juten dira horra bertara, eta, satisfazio personalaz aparte, nik uste dut herri mailan izen bat emuten da bela, ez? Zuentzako zaletasuna da, ehiza gustatzen zaizuelako egiten duzue, beste batzuk aisialdian bestelako ekintzaren bat egiten duten moduan, baina zergatik uste duzue dela garrantzitsua ehizan egitea, ze onura ekartzen duzuen jardunak? Ehiza larrixa ziro biharrezkoa dela garbi dagoz, aspaldiko partez gainera, aspaldixan edo zatia basurdeko puruak larri indagora. Sarrixetan eta galdetzia bestik ez dago, danak kokotean jadare. Behin asko itzen da belako, laster izango die seguridade
Arazua bai, segurazke? Ez bakarrik basurdeekin, baizik eta orkatzekin be gero eta arazo gehiago dago, eta bueno, ni aparte abeltzan nahi naiz, basarrean bizi naiz, eta ikusten dute zelako kalteak itxeitxuen, eta kontrola bidala argi dago, segaitxikan, gero beti kaltea dauzenean, beti egoten dira arazoak gero diru laguntzak eskatzeko eta emuteko, eta bueno, nik uste dut batez be, eiza larrisa hori bai gestiona bidala. Baina iruditzen zaizue gizartea horren jakitun dela, bat egiten duela horrekin, edo oro har gizartea nolabaiteko kontrakotasuna badagoela ehiztariekiko eta animaliekiko babes sentimendu gero eta handiagoa? Gizartean ez hitza dagoela modu baten, nun ez dago ikusten hiriko arazoetatik kanpora dagoen arazo mordo bat. Basuetako arazoak, zikina dela, bestia dela, animalixinak, basatixinak. Eta, bueno, hor bai dago honetako gizartean biharreko... Ez dakit, eziketa bai umetatik o gerodutik ez dakit zela, baina bai, pixkate buelta bat egun biharko larri. Bai, noski bai. Azkenean landan bizi garenok, ero baserrizetan bizi garen jendiak badakigu, ze arazo da zen, eta kalian bizi den jende askok, bertar arte estanera tortzen arazoa, ez dira kontziente askotan, ez? Adibidez, basurdak eta gero eta berau bajatzen dira, nahiko arrunta da kalietan, herrixetan ikustia, ez? Eta horrek kriston kalteak eritzetxu, gaixotasunak transmititu da leizke, eta, bueno, eixa txikixai dauken ez berdina, ez? Usuak eta bai, lehen adibidez, usuak izatzeko junbizinean kanpora, eta oin herrixan bertan dauzkazu uso mordo bat, eta urbanizazioetan, eta azkenean kalteak danak eritzetxue. Eta bai, nik usten dute jendia onjokan ez dela guztiz, kontziente, kalian bizi, ero basarrian bizi, kalteak ezberdina dira, baina, bueno, geroz eta gehiago dabiz konturatzen, gestiona bin bidala, ala moduz, segaitxikan, gero eta asidente gehiago da kotxiekin bai, eta, honi irten bidea baten unin bijako. Baina, gero eta gutxiago zarete, horretan zabiltzatenak, datuek erakusten dute gero eta lizentzia gutxiago eskatzen direla. Hori zergatik uste duzu gertatzen dela, zer esan nahi du horrek? Ez dakit, modu baten lehen afizio hartzea errezagoa zan, joku bazan, guretako jolas bazan. Zein ezekoan karabina bat eta jotekin mendira, ez gu gaztetatik. Beste aldetik, aizialdirako beste gaztiak igual beste modu batea tiratzen dabe. Ez dakit. Bueno, Igorrek esan nabana bai, hola da, eta gero aparte, egisa gaur egunean, ehiztarixe izatea lehen baino bastante komplikagoa dela, zaitxik ez? Hasiera baten lehen, eizabe gehiago zeuan, daneti zeuan apurtxoa gehiago, eta errezagoa zen afizio hori hartzea ez. Oina askotan juteza mendira, eta askotan ez tozu piezari pesartzen. Orduan, lehenetako zan erretxoa, ez zeuan ez hainbeste impedimentu, ez hainbeste traba, eta gaur egunean, enbiozu apurtxo bat danetik, eta batez be, eiza ez dakit jendia konturatzen da, baina azkenean diru desente eskatzen da, bai txakurren aldetik, bai kotuen aldetik, bai eskopeten aldetik, bai albaitaritza aldetik, azkenean dirua bida be bai, hemen mundu honetan ibiltzeko, ez? Eta gero eta jarduera neurtuagoa da, ezta? Gero eta exigentzia maila handiagoa dago, gero eta kontrolatuago dago guztia, nekezagoa da horretan jardutea. Zentzu horretan, 2023an Deban izandako istripuaren eraginez, arrakala sortu zen, Gipuzkoako Foru Aldundiaren eta Ehiza Federazioaren artean, geldirik ere egon ziren, ezta? Joan den urtean, ze puntutan dago gaur-gaurko ze kontua? Bueno, akordo batzutara jago ziren, baina ehiztarixeak eskatzen ginuan erainok, eta izan hasi ziren beste modu baten, bastante zailagoa, askoz gutxi garrapatzen da, baina, hortzen da ez. Nahiko gai komplikado da, ez? Nik uste dut errestasun batzuk ipini bikoliakela, ez? Nahi dut esan, ezin leikena da, federazioak eta diputazioak, eren artean desadostasunak egotia, eta gero, ehiztarixen artean. Nik uste dut, eiza kolektiboa, bai federazioa eta bai aldundia edo diputazioa danok alineuta egon bide diala.
eta errestasunak ipini bidea. Ezin dana da, gero eta traba, impedimentu gehiago ipintzia, bai, pasu zana 2023an horre, deban pasu zana, kriston desgrazia bat izan zen, eta hori ebita biharra dago, baina errestasunak ipini bidea. Errespeta bimida batidak eta emuten dian zonetan dauzen seinalizazioak, jendia mendire jutia ondo dago, baina olako kasuetan, eukiduzu kontutan, batida balima dago, azkenean zeure bizitza zauzela ipintzen arriskuan eta gauza pasau lehizkiela. Batidak montatzea ez da erreza, eta zuhili behar basarrez esaten, batidien bio, eta, laguntzak, ez da, modu baten beste baten... Honek guztiak egonezina ere sortu duelako, ez da, ehiztarien artean, eta babira, kontu honen arira, Ehiza Federazioarekin berarekin ere, oso gustura ez daudenak. Ontxe puntuan pasaudana izan da, azkenengo pasaudana izan da, adibidez, uso puestotako ordutegi zen gora bera honekin, de hecho, oindala 15 bat egun, egon zan, greba bat egon zan, eta, manifestazio hortan, ikusi izan, ez dauzela guztiak alineauta, esan dute moduan, azkenean ehiztarixak, federazioa eta kasu honetan diputazioa ero aldundia, danak ez dauzela bat. Lehen ordutegi bat zegoan ipinitza, egun sentitxik iuntzera arte, gero ordutegi fijo bat ipini dabe, federazioa gauza bat esaten dau, diputazioa beste bat esaten dau, orduan, hor kontra esan adare eta egiz esan da, jendia nahiko deskontentu dau. Eta Ehiza Larrixe dago kizionez be, momentuz igorrek esan dago moduan, hasi india, ikusiko du bukatzen daben, ero beste greban bat eitzen daben, segaitxikan, desadostasunak oinokan badare. Jendeari animatzeko dei egin gura diozue, batez ere gaztei eta emakumezkoei. Eskartuko notzien animatzeko, probatzeko, ikusteko, azkenian da deporte sanoa, naturala, mendixan zauz, nik usten dut probatziak inori istotzala kalte itzen eta aukeri eskeri behintzat, nik gonbidatzea itxut behintzat animatzera. Eskerrik asko bioi. Gaurko programan bestelako iritzirik ere jaso gura izan dugu ekologistena adibidez. Eguzki taldeak esaterako, elegitea jarri du Gipuzkoako Foru Aldundiaren 2025-2026 denboraldiko foru araudiaren kontra. Araudiak egiten duena aurrekoari jarraipena eman. Eta gu pentsatzen dugu, hori, helburua izan behar dela, ehiza poliki-poliki kentzea, ez? Eta orduan, gu ikusten dugu hori, eta ikusten dugu ez dela ehiza planea argudio ikerketa zientifikoetan oinarrituta. Ikusi dugu adibidez azeriaren ehizatzeko epea gehitu dela, eta baita ere ordutegia. Talde ekologista bezala, biodibertsitataren aldeko lana egiten dugu. Eta orduan, gu pentsatzen dugu, ehiza kasu honetan, biodibertsitatearen aurka doala. Orduan, guk ez dugu ikusten hiltzea helburua duten jarduerak kirola bezala onartzea. Eta orduan, onartzen dugu, ezin dela egun batetik bestera ehizarekin bukatzea, baina bai planteatzen dugu hartu behar direla neurriak horrekin bukatzeko. Ehizatzea, baino uste dugu badirela beste sistemak gainpopulazioak kontrolatzeko. Kontuan eduki behar digu, ehiza jartzen dela aitzaki moduan gainpopulazioa kontrolatzeko, baina hori ez da egia. Eta datuak hor daude. Urtero errepikatzen dira ehizatzen diren piezen kopurua. Orduan kontrolatzeko ez du balio. Ehizaren inguruko askotariko iritziak jaso edo entzun ditugu gaurko saioan aldeko eta kontrako iritziak. Eta horien guztien aurrean, nolakoa da Gipuzkoan ehiztaria izatea? Gipuzkoan ehiza egitea gero eta zailagoa da. Administratiboki
gero eta traba gehiago daude. Egia da, eta hemen dena esan beharra dago, ze oraintxe atera berri du Eusko Jaurlaritzak ehiza gaitasunerako azterketa berria, eta gaia ere bai, hori simplifikatu egin da, eskertzekoa da, Eusko Jaurlaritzak zentzu horretan azaldutako jarrera. Baina, kontutan eduki behar dugu, gaur egun ehiza egin baldin bada, bi azterketa gainditu behar dira. Bata ehiza baimena egitekoa, eta bestea arma baimena ateratzeko. Eta gero, legedia betetzea oso komplikatu da. Ehiza postoa, sortuetatik kanpo, sortuetatik ordutegi desberdinak. Hemen, besteak urrela. Da, eromen bat. Gaur egun, izan behar duzu doktor, dena ondo bete eta jakiteko. Horrek, ehiza txikiak duen beherapenarekin. Eta ehiza larriak azken urteetan, azaldu dituen zailtasunak debakoa eta gero, eta zer nola enkorsetatuta ari garen, jendea esaten ari da, igual ez du berezi, porkazken finean, bere arma baimena jokoan jartzen ari da. Beiritsi gara gaurko saioaren kontrako eta aldeko iritziak pizten dituen ehizari eskaini diogun saioaren bukaerara. Laizter etorriko gara gu, beste gai bat xehatzeko asmoarekin. Bien bitartean, ondo segi.